Uztailaren 9 astelenarekin Sanferminetako txistularien alardea egingo da natura eguzki eta guraren omenez, urteroko egutegia markatzen duten elementuak. Ekainaren 21 ostegunarekin 100 txistulari gazte baino gehiago bilduko dira udaletxe plazan alarde txikiaren beste edizio bat egiteko. Alkatea 2018ko txupinazoa jaurtitzeko 4 hautagaizetako ordezkariekin bildu da eta hautagaia aukeratzeko herri bozketa ostegunean amaituko da. Rastrojo, Motxila 21, Artearen Adiskideak bere mendeurrenean eta Krisalis Nafarroa dira lehiakideak eta erabakiaren berri ostiralean emanen da. 2017an ibilgailu elektrikoek 182 egin zuten gora Nafarroan. Publizitate kanpaina batek ibilgailu hauek erosteko ingurumen eta ekonomia pizgarriak sendotu ditu. Nafarroko gobernuak aurretan eraben partaidetzarako proiektu pilotua abiarazi du. 6 udalerrik parte hartuko dute UNICEFen lankidetzaz antolatutako esperientzia honetan. Jaietan eta ekitaldi publikoetan plastikozko hondakinak kudeatzeko udal ordenantza prestatzen ari da Iruñako udala. Operaren egun Europarrearekin bat eginez, Gaiarreko opera lagunen elkarteko abeslariak larun batean ordu batetan opera eta zarzuela emanaldia eskainiko dute Iruñako udaletxeko balkoietatik. Abios proiektuaren bitartez GPS-a jarri zaie Okil Gibel Navarraren 9 aleberriri, haien ohiturak ezagutzearren, Okila 189 Nafarroko pagadietan bizi da. Goazen ekainaren 19ko titularrekin. Uztailaren 9an astelenarekin Sanferminetako txistularien alardea egingo da natura eguzki eta uraren omenez. Urteroko egutegia markatzen dituzten elementuak. Aurretik ekainaren 21an ostegunarekin, 100 txistulari gazte baino gehiago bilduko dira udaletxe plazan alarde txikiaren beste edizio bat egiteko. Natura zenbait elementu besteak beste ura eta eguzkia egutegia urtaroak. Hori guztia batuko da Amalur eguzki eta ur ikuskizunean. Uztailaren 9an astelenarekin Sanferminetako txistularien alardearen 59. edizioan. Ia 6 hamarkadatan etenik izan ez duen hitzordu honetan oholtzera igoko dira 111 txistulari eta musikari baino gehiago. Ordu batetan San Jose plazan. Kultura eta hezkuntzako zinegotzi ordezkaria Maider Belokik 2 alarden zuzendari Aitor Urkizak alarde txikiaren arduradun, Fermin Goñik eta Xabier Olazabal taldeko kideak aurkeztu dituzte Kondestablearen jauregian txistularien alardearen aurtengo edizioaren xehetasunak. Azken urteotan egin bezala alardeak ikuskizuna eta musika konposizioak estrenatuko ditu. Edizio honetan parte hartu dute besteak beste Inigo Kasali, Jokin Lekunberri, Jesus Mari Beltza, Aitor Urkiza, Jokin Zabaltza eta Urzi Iraizoz Remirok. Zeinek konposatu baituzte aurtengo txistularien alardea osatzen duten 12 piezak. Konposizio bakoitzaren izenburuak adierazten duen moduan, 12 pieza hoiek urteko hilabeteak islatzen dituzte, eta entzuleak murgilduko dituzte negu, udaberri, uda eta udazkeneko sensazioetan. Patxi Rodríguez da alardearen zuzendari eta koordinatzaile. Zuzendaritza musikala Aitor Urkizarekin eskudago eta emanaldian Nafarroko Euskal Herriko txistulari elkarteak antolatzen du. Munduko beste kulturetan bezala gureak ere oinarri hartzen ditu zenbait elementu bere egutegia osatzeko, hala nola eguzkia, eguzkia egun, ilargia, ilargia hil, ura, ur, urte. Hilabeten izenek ere ematen digute beren ezaugarrien berri. Gainera urtaroek markatzen duten moduan, personak beren bizitza eta erritmoak egokitzen doaz naturaren berezko zikloarekin batera. Otsailotzak, otsail, gogora dakarzkigu otsoak, eguratz gorriak, izotzak, aterpearen beharra. Uztail, garil eta abuztuaren agorril, abuztu, beroak bestalde uzta, bitegi betea eta noski besta. Ikuskizunaren izenburua dator eguzki eta ur alegian natura bizitzaz beteko dela bermatzen duen kombinazioa. Bizitza bakarra personek konpartitu beharrekoa. Natura bizi behar dugu ura ezagutzeko, ezagutu maitatzeko eta maitatu errespetatzeko.
Txistularien alardea 1959 gerozti egiten da San Ferminetan eta horrek programako ekitaldirik zaharrenetako bat bihurtu du. 14. mendetik aurrera ezaguna da txistuaren presentzia San Ferminetan. Harrez gero, zenbaezinak dira festetan parte hartu zuten txistularien testigantzak gaur egunera arte mantentzen den tradizioan. Honako emanaldi hauetan, biribilketan, txistu eta gaita dantzaldietan edo jaietan zehar erraldoien eta buru handien ekitaldietan. Alarden azken edizietan ia 4.000 ikusle izan dira. Duela urte batzutik honat, txistularien alardeak apustu egindu forma sortzaile berrien alde egiteko. Txistuak elementu nagusia izaten segitzen duen ikuskizunen bidez, baina lan hildo berriekin. Txistuaren irudi moderno eta malgua erabilita eta antzezpenekin kombinatua. Ekainaren 21 ostegunarekin txistulari txikien alarde egingo da udaletxe plazan. San Ferminetako alardearen atariko gisa, aurre ikusten da 5 urtetik gorako 100 neska mutil baino gehiagoko parte hartuko dutela instrumentua ikasten dutenak Nafarroko musika eskoletan eta Sarrigurengo Joakin Lizarraga eskolan. Data bat dator Europako musika egunarekin udako solstizioaren inguruan. Edizio honetan Nafarroko Euskal Herriko txistulari elkarteak antolatu duen txistulari txikien alardeak beste musika estiloetara hurbildu nahi du. Hain zuzen ere pop, rock, jazz berezkoagoa duten soinu ezaugarri horietara. Horregatik erritmo aldaera handia duen errepertorioa hautatu da. Soinu ezaugarri horiek hobeki sortuko duten instrumentuen musika taldearekin. Gainera, kontzertuan Zurine Hidalgo egongo da Betizu eta beste telebista programa batzuen aurkezlea ETB-n eta Esian rock taldeko abeslaria. Ikasturtean zehar musika eskoletan, ikastetxe zein ikastoletan egiten den lanaren berri ematea da alarde honen helburua. Txistuaren kalitatezko eta zaindutako irudia erakutsiz. Hau da, txistuaren irudi berritua, zeina hurbiltzen baita instrumentu honek oraindik esploratu ez dituen musika hizkuntzetara. Kontzertua entzule mota guztiendako. Arratsaldeko 7:30 hasiko da. Alkatea 2018 urteko txupinazoa jaurtitzeko 4 hautagaietako ordezkariekin bildu egin da. Hauen artean bat aukeratzeko herri bozketa ostegunean aste honetan amaituko da. Rastrojo, Motxila 21 musika taldea, artearen adiskideak bere mendeurrenean eta Krisalis Nafarroa dira aurtengo lehiakideak. Ostiralean aste honetan erabakiaren berri emanen da. Aurten ere, gainditu egingo dugu iazko maila. Horrek adierazten duena da bat txupinazoa jendearentzako importantea dela, oso. 2, parte hartzearen kultura zabaltzen doala, eta badoala errotzen, behin ere gure gizartean, eta 3, jendea oso pozik dagoela 4 hautagaitza hauekin. Hori ere, inorreko zelantzarik gabe. Iruñeko alkatea Joseba Sironek harrera egin die aurtengo txupinazoa jaurtitzeko 4 hautagaitzen ordezkariei. Hautagaitza guztiak San Ferminetako maiko elkartek proposatu dituzte eta helduden ostegunean amaitzekoa den herri bozketan ari dira lehiatzen. Ondoz-ondoko 3. urtez, alkateak herritarren esku utzi du bere ahalmena ohore horren gainean erabaki hartzeko eta izendatze hori parte hartze publikoko sistema baten menpe utzi dugu. Alkatea bildu da Jose Miguel Araiz Rastrojo berarekin, zein Alberto Pérez, Humberto de Miguel eta Francisco Iriarterekin batera etorri baita, bere hautagaitzaren izenean. Motxila 21 taldearen izenean Andoni Zilbeti eta Javier zein Ibai Ganuza etorri dira. Artearen adiskideak elkartearen izenean Oskar Castillejo eta Juan José Sarasibar. Eta Krisalis Nafarroaren izenean Mikele Grande eta Roberto Itoitz. Proposatutako hautagaitzek badute beren meritoa jasotzen dituzten memoriaren bermea. Hau da, proposamena egin duen erakunde bakoitzak egiaztatu du hautagaiek Iruñari egin dioten ekarpena arlo sozial, akademiko, zientifiko edo kulturalean. 4 proposamen lehiatzen dira. Rastrojo izenaz ezaguna den Miguel Araizena da bat, eta haren hautagaitzak aditzera ematen du Unaien zenbait belaunaldik Iruñako entzierroetan egindako lan kolektiboa. Egunez egun laizterketaren funtzionamentua
ordenatzen eta laizterkariak babesten. Artearen adizkideak elkartea beste hautagaitzetako bat eta hiriko kultur musikalaren parte izaki mende bat bete du 2018an. Ospakizun mota orotan parte hartzen eta beste musika talden arrobi izaten. Hirugarren hautagaia motxila 21 da Nafarroko Down sindromearen elkarteko musika taldea, zeinak 2005 geroztik lanean dihardu desgaitasuna gizarteratzeko garrantzi publikoki erakusten, kasu honetan musikaren bidez. Laugarren eta azken hautagaia Krisalis Nafarroa da, adingabe transexualen familien elkartea. Haurretan erabe transexualen gizartaratzearen alde egiten du lan, bere eskubideak defendatzen ditu eta baliabideak sortzen ditu, hori guztia, gainera, haien ikusgarritasuna lagunduta. Lau horietako batek aukera izango du, heldu den uztailaren 6an, udaletxeko 3. solairuko erdiko balkoitik oihukatzeko dagoeneko finkatuta dagoen esaldia. Pamplonesas viva San Fermin iruindarrak gora San Fermin eta jaiei hasiera ematen dien suziria pizteko. Ekainaren 21 arte egun hori barne herritarrek aukera dute 3 bide desberdinen bidez ireki den bozketan parte hartzeko. Botoa emateko Iruñan erroldatuta egon behar da eta 16 urtetik gora eduki bozketa prozesuan identifikazio datuak eskatzen dira eta. Interesdunek botoa eman dezakete Zibibos sareko zentroetan, xede horretarako paratu diren hautesontzietan. 010 herritarren arreta telefonoan edo vbikoitza pamplona.es zein vbikoitza sanferminoficial.com webguneetan. Botazioa hilaren 20ko eguerdiko ordubitan itxiko da 8 Zibiboxetan. Interneten aldiz 21ean egun osoz eman ahalko da botoa. Eta 010 telefonoan 7 arte. Boto gehien jasotzen dituen persona fisiko edo erakundearen izena helduden ekainaren 22an jakinaraziko da ostiralarekin agerraldi publiko batean. 2 proposamen irabazleren edo gehiagoren arteko berdinketari gertatuz gero elkarrekin eta batera jaurti dezatela proposatuko du alkateak. Irabazleak arkatzen bari gara eta horrek esaneko du gaur egun integratitua dauden mutiko eta neskatu hauek bere ahotsa emango dute ezagutzera eta hala ere festa handia izango da. 2017 urtean ibilgailu elektrikoek 182 gora egin zuten Nafarroan. Publizitate kanpaina batek ibilgailu hauek erosteko ingurumen eta ekonomia bizkarriak sendotu egin ditu. Ibilgailu elektrikoaren salmentek 182 egin zuten gora Nafarroan. Iazkoekin konparatuz beraz guztira 227 ale saldu dira foru erkidegoan 2011 urtetik alegia. Matrikulazioari buruzko lehenbiziko datuak eskuragarri dauden urtea da. Nafarroko gobernuak enkargatutako publizitate kanpaina batek astelen honetik pizgarri fiskalak eta ingurumenarekiko onurak zabalduko ditu mugikortasun iraunkorra sustatzeko. Nafarroari buruzko trafiko zuzendaritza nagusiaren datuen arabera, Nafarroan matrikulatutako ibilgailu elektrikoen kopurua pixkanaka baina etengabe egiten ari da gora. Hauek dira besteak beste erosten diren ibilgailuak, turismoak, ziklomotorrak, furgonetak edo kamioi arinak, trizikloak edo kuadrizikloak, astunak zein arinak, izan ere bizikletak, gobernuaren pizgarri fiskalen planaren xede izan arren ez dira matrikulatzen eta horren bestez ez dira estadistikatan agertzen. Matrikulazioan urteko sekuentzia honakoa da 2011an 10, 2012an 6, 2013an 21, 2014an 14, 2015an 17, 2016an 30, 2017an 81. Datu hoiei urtarrila eta maiatza artean matrikulatutako 58 ibilgailuak gehitu behar zaizkien. Azken hoiei esker aurrikusi daiteke itxiera honen zifrek 2017 urtekoak gainditu dituztela. Astelenean hasi den kanpainak nabarmentzen ditu enpresak eta partikularrek ibilgailuaren prezioan izango dituzten 130 arteko abantaila fiskalak, entxufagarriak, erosterakoan oso zarata edo gaz kutsatzaile isurtzen duen teknologi batek dakartzan onura teknologikoak eta ingurumenezkoak aipatzeaz gain.
kenketak 2018 urte osoan izango dira indarrean. Hori dela eta webgune bat gaitu da webikoitza nafarroa zerokutsadura.info non azaltzen diren ibilgailu elektrikoen erabilerak dakartzan ingurumen onurak eta onura materialak. Dakigun bezala Nafarroko gobernuak aurtengorako enpresentzat eta persona fisikoentzat 30% kenketa fiskalak ezarri ditu ibilgailu elektrikoaren prezioari dagokionez. 5%koa ibilgailua hibrido entxufagarria bada. Eta 15-25 artekoa karga puntuak instalatzeagatik. Pizgarri fiskalak ibilgailu elektriko mota orori aplikatuko zaio, turismoak, bizikletak, ziklomotorra, furgonetak edo kamioi arinak, trizikloak edo kuadrizikloak, astunak zein arinak. Neurriak ez du mugatuko titular bakoitzeko erositako ibilgailuen kopurua epearen barruan baldin badago. Nafarroako gobernuak haur eta nerabeen partaidetzarako proiektu pilotua abiarazi egin du. 6 udalerrik parte hartuko dute UNICEFen lankidetzaz antolatutako esperientzia honetan. Herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilaria Naollok aurkeztu du UNICEFen lankidetzaz gauzatuko den haur eta nerabeen partaidetzarako proiektu pilotua. Esperientzia honako berri hauetan abiatuko da: Eguesibar, Burlata, Zizur Nagusia, Zintruenigo Mendabia eta Castejon. Ekimen hau Nafarroko gobernuko herritarren arreta eta partaidetzarako zerbitzuak administrazioaren erabaki naiz ekintzetan herritarren inplikazioa areagotzeko xedez abiarazi duen Nafarroko herritarren partaidetza bultzatzeko planaren barnean sortu da. Biztanlerik gazteenak tokiko erakundetan parte hartzera animatzeko asmoz, herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako departamentuak UNICEFek bultzatutako aurrekin adiskidetsuak diren hirien programa hartuko du oinarritzat ekimena bultzatzeko. Naollo kontseilariak adierazi duenez, partaidetza eta demokrazia bereizita ezin uler daitezken errealitateak dira. Gizartearen demokratikoa izanen da baldin eta eskubide jakin batzuk bermatzeaz gain herritarren partaidetza handiagoa eta kalitate handiagokoa ahalbidetu eta sustatzeko gaitasuna badu. Horren kariaz parte hartzeko konfidantza eta gaitasuna jardunetan eta pixkanaka hartzen direla gogoratu ondoren, haur eta nerabeen partaidetza bultzatu eta indartzeko beharra nabarmendu du, gizarte demokratikoagoa lortzeko xedez. Ekimen honetan pilotu gisa parte hartuko duten 6 herrietako udalek EDE Fundazioaren aholkularitza teknikoa izanen dute oraingo ekainean hasi eta 2019ko apirilera luzatuko den proiektu honen talde eragilea sortu ahal izateko. Hartara prestakuntza eta planifikazioa lantzeko 3 jardunaldi eginen dira haur eta gazteen toki mailako partaidetza sustatzeko asmoz. Gainera, partaiden artean online plataforma bat abiaraziko da sortuz doan informazioa eta dokumentazioa partekatu ahal izateko. Hauxe da herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako departamentuak UNICEFekin batera gauzaturiko haur eta gazteen partaidetzarako lehendabiziko proiektua. Gobernuak urratsak ematen hasi nahi du Nafarroan diskriminazioa gainditzeko. Proiektu honen bitartez haurren partaidetzarako organoak abiarazi nahi ditugu toki mailan adingabek bizi diren udalerriei buruzko hobekuntza proposamenak egiteko eta hiei egokitutako salaketak eta kexak aurkezteko bideak irekiz. Udal agintariei zerbitzuak hobetzen laguntzeko xedez. UNICEFen Nafarroko koordinatzaile Maider Gabilondoren esanetan. Horren harira gogoratu du hainbat urte daramatzagula herriak aurrekin adiskidetsuak izateko proiektua bultzatzen. Haurrek eta nerabeek haurren eskubideen konbentzioan onartutako eskubide guztiak baliatzeko aukera izan dezaten. Eta hoietako bat dugu parte hartzeko eskubidea. Bukatzeko sinergiak sortzeko aukera dagoela esan du eta horren ondorioz, Nafarroko gobernuaren ekimenarekin bat egin eta haren esanetara jarri ginen proiektua aurrera ateratzen laguntzeko.
Komunikazio eta harreman instituzionaletako zuzendari nagusia Pello Pellejerok gogoratu du 2016an 24 partaidetza prozesu egin zirela, eta 21 partaidetza prozesu 2017an, eta azken edizio honetan 5.800 herritarrek baino gehiagok parte hartu zutela. Hoien guztien lanari esker gobernuak 1.215 proposamen jaso zituen guztira, eta hoietatik 874 onartu ziren. Pellejerok adierazi duenez gobernuak administrazioan herritarren partaidetza bultzatzeko plana onartu zuen iaz zuen. Plan honexen barruan kokatu behar dira esperientzi pilotuak eta hoien artekoa dugu gaur aurren arloan aurkezten ari garena, baita luze gabe etorkinekin, emakumeekin naiz gazteekin batera, garatuko ditugun beste esperientzia sektorial batzuk ere. Jaietan eta ekitaldi publikoetan plastikozko hondakinak kudeatzeko udal ordenantza bat prestatzen ari du Iruñeko udalak. Hiri ekologia eta mugikortasun jasangarriko zinegotzia Armando Cuenca eta alorreko zuzendaria Camino Jasok jai ekitaldietan eta ekitaldi publikoetan plastikozko ontzien berrerabilpena sustatzeko ordenantza proiektua prestatu dute. Prentsaurrekoan aurkeztu dituzte debekuen katalogoa eta betekizun zehatzak ekoizlendako edo plastikoen kudeatzaileendako. Bide batez isun administratiboak arau urratzaileendako eta sortutako kalteak konpontzeko derrigortasuna. Ordenantza proposamena Iruñeko udalako gobernu batzordeak onartuko du, ohiko tramitazioa segituz gisa honetako udal ordenantzako diren bezala. Hau da udal bilera, erakustaldi publikoa eta hala bada behin betiko onarpena. Aipatutako udal ordenantza proiektu bat besterik ez da oraingoz, indarrean sartu orduko urte bat bederen beharko da, baina informazio honekin denbora ematen da egin behar diren egokitzapenerako. Material berrerabilgarrien erabila sustatuko dira erakunde publikoetatik, horretarako laguntza fiskalak eta ekonomikoak ezarriko ditu udalak. Gainera, 2020rako urtarrilaren 1etik aurrera guztiz debekatuko dira plastikozko plater, edalontzi, katilu eta bandejen salmenta, eta orokorrean berrerabilpenik gabeko plastikoak. Osasunean eta ingurumenean plastikoak sortzen dituen kalte izugarriak saihesteko urraz bada. Ekitaldi antolatzaileek erabili beharko ditu produktu berrerabilgarriak. Horretarako bezeroak depositu bat ordainduko du edukiontziagatik eta dirua itzuliko zaio edalontzia bueltatzean. Udalak kontrolatuko du arauak bete daitezela. Isunak ere arautuko ditu udal ordenantzak. Isun arinak, larriak edo oso larrietan sailkatuko dira. Eta ez da nahikoa izanen isuna ordaintzea, kaltea konpontzeko obligazio edukiko du arau urratzaileak. Operaren egun europarrarekin bat eginez, Gaiarreko operaren lagunen elkarteko abeslariek opera eta zarzuela emanaldia eskainiko dute Iruñeko udaletxeko balkoietatik. Larunbat honetan, aste honetan, eguerdiko ordu batetan. Larunbat eguerdian opera eta zarzuela emanaldia eskainiko da Iruñeko udaletxeko balkoietatik. Operaren egun europarrarekin bat eginez, Gaiarreko opera lagunen elkarteak abeslariak arituko dira ordu batetan opera eta zarzuela hainbat kantu eskainiz. 3. urtez, elkarteak Iruñeko udalaren laguntzarekin emanaldi berezi hau prestatu du opera eta zarzuela piezak hiritarrei eskaintzeko asmoz. Maiatzaren 12rako prestatua zeukaten kontzertua bertan bera utzi behar izan zuten eguraldiarengatik, orain badirudi aurrikuspen hobeak daudela larunbatara begira. Gaiarreko opera lagunen elkarteko korua eta bakarlariak arituko dira Mariola Uarte piano jotzaileak lagunduta eta Inigo Kasaliren zuzendaritzapean. Abios proiektuaren bitartez, GPS-a jarri zaie Okil Gibel Navarraren 9 ale berriri, haien ohiturak ezagutzearren. Okilaren 189 Nafarroako pagadietan bizi da. Okil Gibel Navarraren 9 aleri GPS emisorea jarri zaizkie haien mugimenduak erregistratu eta Nafarroko pagadietan haien presentziari eta ohiturei buruzko informazioa lortzeko helburuarekin.
Esperientzia Pirinioetako ekosistematarako Poktefa Abios proiektuaren barnean sartzen da, eta horren helburuetariko bada espeziak eta hoien habitatak hobeto ezagutzea. GPS-arekin ekipatutako 9 ale iazko udaberrian markatutako beste 3 gehitu behar zaizke. Teknologia mota hori estrenatu zuten hegaztiaren tamaina txikiarentzat hain arina eta egokia. Okil Gibel Navarra okil motako txori bada, estatuan ia esklusiboki Nafarroan dagoena. Izan ere, zenbat etxitako 100 bikotetik soilik bat aurkitu da Nafarrotik kanpo, hots Aragoien. Ondo konserbatutako pagadietan bizi da, baitere mehatxatutako beste espezie batzuekin batera, hildako egurra, zuloguneak eta ondo konserbatutako basoetako bestelako ezaugarriak behar dituztenekin. Guztira 8 hegazti helduri eta abiatik atera berria den bati 3,5 gramoko GPS emisorea jarri zaie. Okil Gibel Navarraren mugimenduak zehatz mehatz erregistratzeko aukera ematen duen aparatua da. Era horretan, espezie hori konserbatzeko basoan ezinbestekoak diren ezaugarriak zehaztu daitezke. Jarduera Europako Poktefa Abios programan kokatzen da. Programa horretan parte hartzen du Gestión Ambiental de Navarra Nafarroko ingurumen kudeaketa, enpresa publikoak foru exekutiboaren landagarapen ingurumen eta toki administrazioko departamentura askribatua denak, eta kanpoko aholkulariek eta Nafarroko gobernuko baso zaingoak ere parte hartzen du. 2017an markatutako hegaztien gainean egindako aurrietiko analizien arabera espezie honek uste baino lurralde zabalagoak behar ditu. Orain arte uste zen kumeek aurrera ateratzeko kabiaren inguruan 30 hektarea behar zituela, baina ikusi da gutxienez 100 hektarea behar dituztela, eta aztertutakoen lurraldea gutxienez 400 hektarekoa dela. Halaber, egiaztatu ahal izan da azalera horren barnean hegaztiek basoko zenbait eremu hautatzen dituztela eta beste eremu batzuk bat ere bisitatu gabe geratzen direla. Azkenik, kabiak ez dituzte bereziki lurraldearen erdigunean kokatzen, joan etorriak saieste aldera, hortaz, kokapena hautatzerakoan irizpide horiek kontuan izaten dituzte. Okil Gibel Navarrari dagokionean Abios proiektuaren helburu nagusia da informazioa lortzea espeziaren konserbazioa pagadien kudeaketarekin bateragarri egiteko. Azken hori, Nafarroko toki erakunde askorentzat diru sarrera iturria izanik. Era horretan informazio hori erabili nahi da, irizpide zientifikoak aintzat hartuta espezie hori bizi den pagadien baso erabilerari buruzko gida egiteko. Abios proiektuak Nafarroarako 300.000 euro inguruko aurrekontua du eta proiektuaren helburua da Pirinioetako ekosistemen eta haiekin lotutako biodibertsitatearen kalitatea babestea eta hobetzea. Horretarako espezie bioadierazleak konserbatzeko eta kudeatzeko jarduerak burutzen ditu, espezien ugaritasunari eta haien habitatari buruzko ezagutza hobetzen du edo espazioak kudeatzen ditu mugaz araindiko baterako estrategien bitartez, tokiko aktorekin elkarlana eginez. Zerua lainotsu orokorrean arratsaldean lainoak gutxitu egingo dira. Ipar-ekialdeko haize ahula ibiliko da tarteka bizi xamar. Temperatura gutxi edo nahiko igoko da. Asteazkenean goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira. Zeruan laino gutxikin edo oskarbi egongo da. Arratsaldean bero lainoak sortuko dira eta balitekean hemenka zaparrada trumoitzuren bat botatzea. Ego osagaiko haize ahula ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketerik ez, temperatura maksimoak nahiko edo nabarmen igoko dira.